Iluntzeko 7 erdiak jota, Ozeano Bareko errepidea. Izenez, irabaztea, dugu lege, izateko gozoak, guztiaz pinokoak, zatozte denok, gutxa lotzera, erle-merlea, Alargun beltzak. Arratsaldeko ordu 2:11, Beverly Hills Institutua. Lagun minak garelako eta beti batera gabiltzalako. Lagunak bai, baina muga batzuen barruan. Cloverrek arrazoi du. Eman zeuk izena ortografia lehiaketan, guk hemen itxarongo dizugu, zera hartaburuen gandik urrun. Ongi, bakarrik joango naiz. Animo, Sam, amaitutakoan, ospatzera joango gara irurok. Ez alda goiztxo ospakizunetarako. Alegia, lehiaketa hemendik egun batzuetara da. Lasai, Ales, inork ez dio irabaziko Sami, eskura dauka garaipena. Nien intzaude ba, hain ziur egongo, ea alde paretik ortografia lehiaketan izena ematera nator. Txantxetan ala, zera, noizanik zara iragarle. Naiz iragarle, Sam, irabazle baizik. Arekeiako kanporatu egingo zaitut. Mundu guztiak jakin dezala, neu naizela institutuko neskarik ederren, doktoren eta baita azkarrena ere. Egia esan, naitaren esanetara ditut hizkuntzalari ospetsu bat, hipnotizatzaile profesional bat eta goi mailako jogaguru bat, nik nahi dudan oro lort dezadan. Sorte on, Sam, beharko duzuta. Lehiaketa irabazten utziko diodala uste badu, hiletindua garunetaraino iragazi zaion seinale. Eta zer egingo duzu? Mandik bere alde ditu bi garuntxo eta jogor morroi hori. Antzinako modura irabazi beharko diot. Ezinago gogotik ikasiz. Hala bada, guk ere lagunduko dizugu. Abai? Jakina, guk ezin dugu gorrotoago liburutegia. Baina Mandik ezin dio gure Sami irabazi. Goazen! Ea, nondik hasiko gara? Hemendik, iztegietatik. Burutazio kaskarra izan da liburutegire etortzeak! Arratsaldeon, Andereñok, eta ongi etorri tupustean. Jerry, laguna zaitut, baina zure txantxak zaharkituta daude. Ondo da, ea, ekiogun lanari. Erlemerleak, Kaliforniako Institutu Arteko Animatzaile Txapelketako taldea MMSS gisa sailkatu ditugu. Emez esan nahi du horrek. Erdibidean galdutako lehiakideak direla. Gaur aurkeztu behar zuten Miamiko lehiaketa nazionalera, baina ez dira inondik ageri. Ongi, eta usardia ezpada zer ikusi dugu honetan. Ba, eskutuan joan eta taldeari zer gertatu zaion argitu behar duzue. Hemendik aurrera, zuek zarete Kaliforniako txapeldunak, bupitiak. Arreo, esan zure txantxetako bat dela hau. Sentitzen dut, Sam. Orduan, animatzaileak izango gara? Hain zuzen ere. Wow, hau bai bere biziko egitekoa. Eta ona, lan tresnak. 3 pare kiroloinetako jauzkari, lepoko mini zuziria, espain barra itxasgarrituna, metala ebakitzeko laser eraztuna, eta berehalako hilekaskoa egiteko espraia. Wow! Estalki dotorea? Buruseil batentzat batipat. Mil esker, Clover, orain agur eta irristaldion. Ulertzen, irristan, ez alda txantxa barregarria. Goizeko 11:00 ia, Miami hondartza. Egin diezaguke honelakorik, Jerrik, baote zer humiliagarriagorik. Hitz egiteagatik. Atsegin dut, wow! Ez zara benetan hariko? Horixe benetan ari naizela, atsegin dut animatzaile izatea. Jantzi ziztrinoiengatik ala txolinen modura jirabiraka ibiltzeagatik. Aizu, ez badakizu ere, animatzaile lana goi mailako kirola da, lehiatxua oso, eta espiritu baikorreko urte askotako tradizioa duena. Baita neska arteko borrokarako ere. Utzi ikamikak neskak, erlemerleak aurkitu behar ditugu oroitzen? Ongi! Eta, nondik hasiko gara? Bae argitzen dugun lehen bailen pinpilin pausauek errarik dieten erlemerlei. Erlemerleak esan duzu? Bai, tamalgarria da gertatu zaiena.
Txontxetan, 10 urtez izan dira irabazle Marisol Ginoiek. Bada garaia beste norbaitek irabaztekoa. Bai, horixe, pozgarria da ez agertu izana. Bai, hor konpon. Denak dira susmagarri antzat? Arratsaldeon, Andreta jaunok. Eta ongi etorri institutu arteko animatzaile lehiaketa nazionalera. Gaurko lehen talde lehiakidea, Kaliforniako Beverly Hillsetik datorkigu, Bupitiak! Nonbait, hasi da lehiaketa. Eskerrak kiroloinetako jauskariak ekarri ditugun. Aizue, ze iruditzen? Ez gara intxarrak ere? Agian neskapinpirin profesional bilakatzeko bidean gara. Jai daukagu gogoan itxasten den kanta horietakoren bat asmatzen ez badugu gure aurkezpen saiorako. Bup ezkerrera! Bup eskuinera! Beverly Hillseko neskak, bup! Aurrera! Tximak luze hortzak zuri, okela da gurean ugari. Aurrera, Texas! Wisconsingoak gara, gaztazaleak, ez ergelak. ALASKA, Alaska da gure aska! Aizu, Sami, Alaskakoak lagun onak dituzu ortografia lehiaketarako? Mesedez, zenago hainetxita ales. Andreta jaunok, amaitu da gaurkoz lehiaketa. Ikustagun epaileen erabakia. Itxoin pizkat. Alargun beltzen saioa falta da. Sentitzen dut, baina ez dago alargun beltzik zerrendan. Nola deitu diezu animatzaileei? Neskapinpilin pausa? Oiek, super neskak! Super ikaragarriak ez esateagatik? Ez zaizue oso ezaguna egin alargun beltzen erakustaldia? Erabakia hau batez hartu dute. Alargun beltzak dira irabazleak, aurtengo txapeldun nazionalak. Hortaz taitin egingo den animatzaileen mundu lehiaketan esku hartuko dute. Utikan! Eta bigarren tokian dago Texasko taldea. Eta hirugarren saria Bupitientzat. Aizue, geu gara Bupitia Flover. Hirugarren geratu gara. Garaipen ikurrik emango ote digute guri ere. Ez dago horretan pentsatzeko astirik, makilatzera noa. Bizkorri bili, badatoz berri emaileak. Wow! Jepa, Klaver nauzare! Kien kapitaina! Zakarrakalakoak! Nondik zatoz? Ondo zaude? Ondonago. Ene, zera, nonbait zirkuitu laburren bat izan du. Akabo elkarrizketak. Alargunak leher eginda daude eta entrenamendu lekura itzuli behar dute lehen bailen. Gogor prestatu behar dugu mundu txapelketarako. Nora Raio da. Bere uniformean dioenez, ez di entrenatzailea. Azarra jotzen? Ikartzeko eskatuko diot Jerriri. Kaixo, andereñoak, ikusi zaituzte telebistan, lan txukuna egin duzue. Ez alargun beltzena bezainona, haien erakustaldia arranditsua izan da. Zer, parte hartu nahi duzu ala? Jerry, zer dakizu alargunen entrenatzailea ez ditu deitura? Baina raroa, ez dakar ezer. Ba, segi bila. Ean eska, guazen alargunak aurkitzera urruti joan aurretik. Uste dut aurkitu ditugula.
Orain benetako bupitien eran saiatuko gara. Heldu gogor, neska. Muturreko leiotik sartuko gara. Ederto, hemen jarraitzen badugu, aurpegia zimur-zimurra geratuko zaiteta. Aizue, begira! Hauxe bai ekitaldia granditsua. Nondik atera ote dua? Pelatutik datorrela dirudi! Guazen! Ai, neska! Kedarrak nire garunei erasan die antza! Arma eiteko helikopterotar bat ikusten ari naiz! Baita neu ere, eta zoritxarrez bertara igo beharko dugu aireratu baino lehen. Ezpain barretako itxasgarria behar dugu. Eta orain ze? Geldi, ea ezkaituzten ikusten. Eta otoitz eginez erortzeko. Aizue, sorginkeria dirudi honek. Inoiz erabili behar dut mutilen bat neure ganatzeko? Goizaldeko ordu bata, Nevadako basamortua. Azkenean lurrean tximino konplexua sartzen ari zitzaidan. Ba, egia esan, besoak luzesiagoak dituzu. Andereñok, eman begiratu bat isiltzen zaretenean. Hau da, alargun beltzen entrenamendu lekua? Egia esateko ez da oso alaia eta erakargarria. Bizkor, ezkutatu! Ea, Ales, utzi tontakeria! Ez dira tontakeriak! Itxatxita nago! Segundo bat gehiago eta armen harrapakin izango nintzen. Hauxe bai tramankulu baliagarria. Aitari oparituko diot bere urte betetzean. Ene, hauxe praktika ere mutxikia. Nola raio moldatzen dira hemen? Ez zera, Ales, jantzitegian gaude? Jakina, badakit. Ezkutuko lanerako garaia dugu. Animatzaile gihartxu eta ikaragarririk bai inguruan? Ez da inoren arrastorik. Tira, hauxe da munduko animatzaile lekurik arraroena. Eta gauza arraroenez jositakoa. Bua! Petardo hotxa izatea espero dut. Ea, hortik dator. Ez begiratu, nik ekarri zaituztet. Eta nik jantziak bilatu ditut. Konforme, neunoa. Zaindu nire atzealdea. Eta aurre aldea. Eta gainerako aldeak. Animatzaile kirola lehiatxua izango da, baina entrenamendu mota hau ez alda gehiagitxo. Bejonde izula, Jerry! Zer, gaizki alnatorkizue. Egia esan ondo zijoak iguntzuk deitu artean. Jaramonik ez urduri xamar dabil. Ea, bota, zer daukazu? Ez diren benetako izena Margaret Nussbaum da, robotika ingeniaria izandakoa Estatu Batuetako borroka militar departamentuan. Horrek azaltzen du ondoko gelan ikusi dugun ebakuntza berezia. Izena aldatu bazuelako ezin nuen aurkitu datu basean, izan ere joan zen astean hartu zuen esti izena Nevadako animatzaile lekua zabaldu zuenetik. Eta beste gauza bat, desagertutako Erlemerleen eskolan ikasitakoa da, baina duela 10 urte graduatu zen. Jerry, pini berriro lehiaketaren bideo zinta. Banengoen ezaguna egiten zitzaidala alargun beltzen erakustaldia. Erlemerlena bezalakoa da, robotika mailagorenekoa. Azkarregia zara animatzailea izateko. Utzi alde egiten! Ez da pentsatu ere. Ezin naiz arriskatu, bupitiok nire maixu plana mundu osoan bolo-bolo zabal dezazuen. Maixu plana? Ez zarete uste bezain azkarrak. Ea ba, argita garbi azalduko dizuet orain. Mundu txapelketan esku hartuko dute nire alargun beltzak, eta ikuskizuna anztezina eskainiko dute. Helburua? Estadioan bildutako ikusle guztiak ebatxiko dituzte. Alegia, animatzaile aspergarri hoiek gogoko dituztenak. Hori da gorrotoa, ez di? Zer egin dizute ba animatzaile aspergarri hoiek?
Erle-merleen taldean sartzen saiatu nintzen duela 10 urte, baina ninduten onartu, ez omen nintzen behar bezain eztia. Zer da hori? Neuk asmatutako tramankulu bat. Erle-merlei mugimenduak kopiatu eta nire roboten garunetan itxasteko. Orain zuekin erabiliko dut, neskak. Baina gu ez gara benetako animatzaileak, ezin gara mugitu ere egin. Orain nire tramankuluak garunak ezabatuko dizkizuete. Armi armakorterora. Itzei, garunak ezabatuta, akabo ortografia lehiaketa. Eta mien aiz sekula izango animatzaile profesionala. Egia esan, garunik gabe aukera handiagoa duzu. Tira, neskak, ez da unerika proposena sesiorako. Konturatu espazadete ere, kinkalarrian gaude oraintxe. Egia, hobe dugu hemendik irteteko baliatu garunak berandu izan baino lehen. Harrigarria. Ea, neska, konaplana. Nik esango diot Jerriri eta itire joan behar dugula lehen bailen. Clover, eskatu erlemerleak eta berrezarri memoriak. Eta Ales, lehundu nola edo ala egun itxura gabe eta tximalazgarri hau. Goizeko 11:00 Taitiko hondartza. Kaixo denoi eta ongi etorri animatzaileen mundu lehiaketara. Ea txaloberoak gure lehendabiziko lehiakitentzat, Estatu Batuetako alargun beltzak! Alargun beltzak gatozona, ekartzera, zoritxarra, zuek ziztrin, aspergarri, gu berriz gara, kaltelazgarri, alargunak harin! Interesgarria benetan. Ez oso ortodoxoa, baina originala. Aizu, aukeratu zeure neurriko norbait! Itzel, inguratuta gaude. Tira, ona gure loriazko unea, denak begira ditugula. Eta adi. Berriro? Plan bat daukat. Ni hemendik atera eta zuek alargunak lanpetuta edukiko dituzue pixka batean, fidatu nitaz. Sorginkeria festa hasitakoan ez geratu final handirako. Ongi, akabo dena. Aizu, nora zoaz neskamotz neandertala? Final handirako garaia dirudi. Ez dut nik egiaztatuko? Mila esker neskak bere biziko salbatzaileak zarete eta bere biziko animatzaileak. Ez nire esku badago hori erabakitzea. Ni zubanin, zargi ibiliko nintzateke traste horrekin, Margaret. Alargunak airean lehertu dira, eta erlemerleak mundu lehiaketako irabazle. Bai, eta ez dira haiek bezain ikaragarriak. Bide batez, ez altzinen ortografia lehiaketan parte hartzekoa. Ahaztazu, ez dut irabasteko modurik. Ez dut ezertxore ikasi. Tira, lor dezakezu. Zeu zara institutuko neskarik azkarrena? Eta gainera, ezin dezake mandik irabazi. 3 urtia da eta mendeku zalezita lutxa. Inolako aukerarik izango balu bezala. Galtzak urratuko dizkio tapetatxu horri. Itxaron, ezin naiz horra sartu jendetz handia dago. Ez, izugarria da, ezin nauzu behartu. Ze
iruditzen. Gure mandi jendaurreko izuak jota alakaina. Pikutara trebakuntza saio guztiak. Agian neukere esku hartuko dut. Zorte hon, Mandi. Beharko duzuta. Bai!